Kaixo kazetaguneko lagunak ongi etorri bideo berri batera. Izan gaitezen zintzoak, zenbat aldiz sakatu duzu nire pasaitza ahaztu dut botoia. Edo gako bera erabiltzen duzu zure banku, posta eta Netflixerako. Hala bada, hakeo garrantzitsu batetik urrats batera zaude. Gaur, zure segurtasun digitalerako behin betiko tresnaz hitz egingo dugu. Pasaitzen kudeatzaileez. Zer diren, zergatik behar dituzun eta zein diren oraintxe bertan doan erabili ditzakezun onenak. Az gaitezen. Funtsean, pasaitzen kudeatzailea kutsagotor digital bat da. 50 markako konplexu buruz ikasi beharrean bakarra gogoratu behar duzu. Pasaitz nagusia. 3 funtzio nagusi ditu. Gordetzea, zure kredentzial guztiak enkriptatutako leku bakar batean gordeko ditu. Sortzea, zu gogoratu beharko ez zenituzkeen pasaitz superseguruak sortzen ditu, eta auto osatzea. Web batean sartzen zarenean, kudeatzaileak erabiltzailea eta gakoa zure ordez beteko ditu. Orain, gehien erabiltzen diren batzuk aurkeztuko dizkizut. Bitwarden, komunitatearen gogokoena. Kode irekikoa da eta guztiz doakoa erabilera pertsonalerako. Zure gailu guztietan, mugikorrean eta ordenagailuan, pasaitz mugagabeak sinkronizatzeko aukera ematen dizu, sentimorik ordaindu gabe. KeePass, zuhurrenentzat eginikoa. Ez du ezer gordetzen odeian, pasaitzen fitxategia ordenagailuan bertan gordetzen du. Ezin hobea da kanpoko zerbitzariez fidatzen ez bazara, baina fitxategia zuk zeuk mugitu beharko duzu gailuz aldatzen baduzu. Eta azkenik NordPass. Oso intuitiboa eta interfaz modernoarekin. Doako bertsioak gailu bakar batera mugatzen zaitu, baina segurtasun funtzio gehigarriak eskaintzen dizkizu. Hala nola, dark weba eskaneatzea zure datuak filtratu diren ikusteko. Bat instalatzera korrika joan aurretik 3 aholku azkar. Pasaitz nagusia sakratua da. Galtzen baduzu oso litekena da denerako sarbidea galtzea. Egin ezazu luzea, baina gogoangarria. Aktibatu egiaztapena 2 urratsetan. Ia kudeatzaileen horiek guztiek ahalbidetzen dute segurtasun geruza estra bat. Eta azkenik garbitu zure gakoak. Aprobetxa ezazu kudeatzailera egindako aldaketa 1.245 bezalako pasaitz zahar horiek aldatzeko. Eta hau da guztia gaurkoz. Esaidazu iruzkinetan ze metodo erabiltzen duzunzuk zure pasaitzak ez ahazteko. Bideoa gustatu bazaizu, ez ahaztu gustoko dut botoia sakatzea eta gure kanalean arpidetzea. Hurrengora arte!